ez dakit, Leo Messi futbolista da eta haren kartera behitu eta nire behitu alde harra go. Baina ez, azken hori entrenore batek jarritako konparaketa bat da. Egun hauetan olako fetxatan ateatzean zerbait da, baina ez diot olako garrantzi berezik ematen. Leheneko banderakin ametsa betetzia. Eta ametsa bete gaina lortu ginen bezala. Itxasaldi kristona lehenengo iganden eta eman genuen espektakulua. Orduan izan zen igual nire bilbide honen atiak iriki zituen egun bat. Mutilak! Begira! Mutilak! Sinistu! Gogoan garrina hori jokoa, gezurrik ez dizut izango. Horren jornadan Urdaibai batek eta Hondarribiak rekorra txikitu intzuen. Taldea jai irabaztia kasi ezinezkoa zen, guretzako. Nik uste bizi guztin jende asko, eta hori joan zezanik ez, jende asko gogoratukoan estropa bat izango dela. Fizikamente gogorrena, 2014koa, bi jornadetan mutilak ustu intzialako, 19-0 bat eta 19-0 demora eginda. Eta gero lehen urtekoa baita ere. Momenturo despistatu gabe traineruan sentsazioak bilatzea itula eta hori transmititzen saiatzen naizela. Nik uste hori dela nire punto fuertea. Ametsa igual izango litzake, egunen baten ez dakit posible izangoan, baina herriko taldeakin guain arte lortu dituten garaipen hauetako batzuk errepikatzea.